Bueno, oraintxe gure atzean daude Naute Elorrieta eta bera elkarrizketatuko duten 3 Tolosako kulturgileak, Atixa Perea dantzaria, Josi Ubeda musikari eta kazetaria, eta Xabi Zeberio musikaria, eta elkarrizketa gaina musikatua izango da, hau da, tartean Nautek hainbat kanta abestuko ditu modu akustikoan. Kontzertuan ondoren izango ipuin kontaketa. Oso jaialdin parte hartu duten lagunak etorriko dira eta horrekin amaituko dugu. Bueno, badia hainbat hilabete, hainbat kultur eragile eta elkartzen gabiltzana, 4. plaza izeneko ekimenaren barruan, Tolosako larunbat goizetan egoten den dinamika aprobetxatu, eta euskara eta kulturari auspo berria emateko asmoz, zerbait asmatu edo sortu nahi gendun, eta hortik ateazan sormenetik ekimena. Bizkatoi aprobetxatu nahi genuen, merkatua eta kultura lotu eta holako ekimen batiteko aprobetxatu espazio. Azkenen jende pixka bat bildu da, eguraldi txarrakin bildur pixkat bagenuen, baina jende animatu eta guztua. Bai, lokalean badukat horako estudio txikitxo bat, eta bertan, batez ere bertan konposatzen dut. Baina hortik aparte inspirazioak harrapatzen baldin banau, mugikorrean melodiaren bat, edo letraren bat, edo hortxe grabatzen dut, ez? Ni bastante obsesioa naiz, konposatzen hasten naizenean, ez dut besterik buruan izaten, eta asko kostatzen zait deskonektatzea, ez da. Behin gogoratzen naiz adibidez, Zornotzako jaietan nengoen taberna batean, eta orduko telefonotan da ezin zan grabatu, eta gogoratzen naiz etxeko kontestadorera deitu dula.